Gure ideia nagusia da, pentsio eta segurtasun sozialaren esparruan ere, burujabetza osoa eskatzen dugula Euskal Herriarentzat. Ez dugu Europako banketxe eta finantzen menpe dagoen estatu honi lotuta jarraitu nahi. Estatu honek langabezia eta gizarte eta eskubideen murrizketa baino ez dizkigu eskaintzen. Are gehiago, gure herrian dauden gehiengo sindikal, sozial eta politikoak kontuan hartzen ez dituen estatua dugu, estatu espainiarra gaur egun. Beraz, aldarrikatzen duguna da elkartasun eta justizia sozialean oinarritutako gure pentsio sistema publikoa. Eta ez prestazio eta sari minimoak dituen sistema edota bakarrik ahalmena dutenentzako soilik prestatutako sistema pribatua. Hori ez dugu inondik inora onartzen. Herritar guztiontzako pentsio duinak aurreikusten dituen sistema publikoa baizik.